euskadiko pentsiodunen mugimenduak deituta, Ego Euskal Herrian gutxieneko pentsioa 1.400 eurora iristeko eskatu dute unkalagunek oinezko martxen bitartez. Astearte eguerdian, bi martxa abiatu ziren Gasteizera, Bilboko eta Bergarako udaletxeen paretik, atzo berriz, Aguraingo taldea abiatu zen. Gaur iritsi dira Arabako hiriburura eta manifestazioa egin dute guztiek batera. Eskubidei bidea zabaltzen pentsio publiko duinak denonentzat lelopean, 1.800 ibilaldian murgilduta dago Euskal Herriko pentsiodunen mugimendua. Gasteizera iritsi dira ostegun honetan Bilbotik eta Bergaratik abiatutako blokeak. Berri batez ere hori da etzeko eta hori... Unotan xede alderdiek Araban eta Gasteizen EAJ-aren eta EH Bilduren arteko aldea aurreikusten da Nerea Garcia. Hauteskunde kanpaina ostiral honetan amaituko da. 16 egunen ostean alderdiak hauteskunde gauaren zain izango dira. Azken egunotan EAJ, EH Bildu, PSE eta Elkarrekin Podemos alderdiek herritarrei euren botoa eskatu diete. Konpromisoak, proiektuak eta aldaketa izan dira gehien errepikatu dituzten hitzak. Hamarnaka lagun elkartu ziren atzo arratsaldean Ataunen abiadura handiko trenaren aurka, izan ere Lakuntzatik Ezkiora joan daitekeen korridorea egiteko zundaketa lanekin hasi dira Aralarren. Bigarren aukera bat ere bada mai gainean, Iruñetik Gasteizera joango litzatekeena. Bueno, dakigunez eta publiko egin dutenez, 1.000.000 euroko aurrekontuarekin zundaketa ezberdinak daude garatzen, Lakuntzatik Ezkiora joango litzatekeen konexio hori egiteko, hori da publikoki esan dutena, baina beste alde batetikan badakigu, bai Arbizun, baita Arakilen eta Uharte Arakileko dermioetan ere badaudela zundaketak egin nahian, baina beste proposamenari dagokionez, ez? Iruña Gasteizekin konektatuko zukeenarekin. Orduan uste dugu, zurruntasunarekin agian ere jokatzen daudela beste behin ere, eta naiz eta gauza bat esan, bagian bi proiektuak benetan garatzen ari direla edo ikerketa teknikoak egiten daudela bi norabide horietan. Senpereko eta inguruetako herritar kolektiboak elkarretaratzea egin dute etxe baten salmenta espekulatiboa salatzeko. Senpereen da etxea eta 1.300.000 euroan dago salgai. Herritarrek kezka adierazi dute laborantza eta naturagunearekiko interes pribatu espekulatiboek ukaiten ahalko lituzketen interesez. Botere publikoen esaxolakeria ere salatu dute. Eta udal eta foru hauteskundei lotuta, gaurkoan Ainize Gastakarekin egin dugu hitzordua Laudioko EH Bilduren alkate gaiarekin hain zuzen ere. Laudion, EH Bilduk zergatik gobernatu beharko lukeen galdetu diogu eta honakoa erantzun du. Herria eta aintzat hartzea eta entzutea precisamente jende guzti hori. Gehiago da, guretzako garrantzitsuagoa da, jende guzti hori dagoena benetan bere eremu naturalean, espazio naturalean aktibatuta jarrai dezala, guk udaletik beraiek bultzatzea nolabait, guk gurea eta guk nahi dugun bezala egitea baino, ez? Herri bizia eta piztuta den herri bat horrelako nortasun anitza izan behar du. Eta kulturan MFest emakume artisten jaialdia ostiral honetan hasiko da Gasteizen. Tradizioz, gizonezko figurek okupatutako espazioetan emakume artistei aukerak eta inposiziorik gabeko espazio emateko beharretik sortu zen. Goizetan izpilu parean arro irrie itean eme holdar korretan beldurrik ez dioten gizonetan, karminezko ez bainetan, txiste txarrenek erantzun dituzten, aurpegietan, serioenetan, erantzukizuna learning how to say stop. We'll be right back.
Ongietorriak arratsaldean gaur albistegira. 1.400 euroko pentsioa exigitzeko beste urrats bat eman dute pentsiodunek. Hiru eguneko martxa antolatu dute aguraindik Bilbotik eta Bergaratik. Euka pentsiodun kalera atera dira eta Gasteizen bat egin dute guztiek. Gasteizen bat egin dute 100 pentsiodunek hiruguneko martxa egin ostean, astelenean Bilbotik eta Bergaratik abiatu ziren eta asteartean aguraindik. Kilometroak bizkar gainean eta 5 urte borrokan eman ostean, Euskarriko pentsiunen mugimenduak tinko jarraitzen du. Eta 1.400 euroko gutxieneko pentsioa ezarri arte ez duela etziko argi du. Arabako hiriburuan protesta egin dute 1.400 eurorainoko gutxieneko pentsioa Jaurlaritzak osatzea eskatzeko. Batez ere, oraingo honetan 1.800 eurora pentsioa osatzeko eskatzen diogu Eusko Jaurlaritzari eta Eusko Legebiltzarrari, batez ere hori da, ez da une berean baita ere Nafarroakoari, ez da? Hori da gaurko aldarri nagusiena. Hegoaldean 1.400 euroko gutxieneko pentsioa berehala ezartzea aldarrikatzen dute. Hala, iaren 29an Iruñean protesta egingo dute parlamentuaren atarian. Horrez gain, pentsiodunek nahi dute Espainiako Kongresuan ordezkaritza duten alderdiek pentsioen azken erreformaren lege proiektuaren eztabaida erabiltzea, erretiro adina berriro 65 urtetan jartzeko eta pentsioa osorik jasotzeko kotizatu beharreko urteak 15era jaisteko. Era berean, Espainiako gobernuari ere bai, gutxieneko pentsioa ezartzeko. Eta hori, Espainiako gobernuak egiten ez duen bitartean, Eusko Jaurlaritzari eta Nafarroakoari eskatzen diogu. Ahalduelako eta bainera baliabideak badituelako horretarako. Eta Arabako zahar egoitzetako langileek bi greba egin dituzte, ELA eta LAB sindikatuek deituta alde batetik, Arabako lehen hitzarmena negoziatzea eta sinatzea exigitzen dute, eta beste alde batetik Bizkaiko eta Gipuzkoako adinduen egoitza pribatuen baldintzak izatea eskatzen dute. ELA eta LAB sindikatuek bi greba egun deitu dituzte maiatzaren 23an eta 24an Arabako adinduen egoitza pribatuetan eta etxe bizitza komunitarioetan. Lehenengo greba egunean manifestazioa egin dute Gasteizen. Arabako lehen hitzarmenaren negoziazioan patronalen blokeoa salatu dute. Azaldu dutenez, urrian egin zituzten lehenengo manifestazioak eta grebak eta egoera aldatu ez denez, aldarrikapenak berriz kaleratzea erabaki dute. Nahi duguna da Arabako lehenengo hitzarmena eta bigarrena da Bizkaia eta Gipuzkoako ekiparazioa, ez? Azken finean langile hauek 1.782 ordu lan egiten dute 1000 eurogati eta Bizkaian 1.582 ordu 1.200 eurogatik. Orduan nahi duguna da haien ekiparazioa, ez? Osea, lan berdina, soldata eta baldintza berdina. Negoziazioa guztiz blokeatuta dago. Guk etengabe aldatu dugu gure eskaera, gure plataforma, soldaten aldetik eta bueno, orain egoera da azken mai negoziatzailea martxoan izan genuela, martxoaren 15ean eta gaur egun ez daukagu inolako erantzunik. Lau urte baino gehiago daramatzate sektore honetarako hitzarmen bat eskatzen. Sindikatuek sektore feminizatuko langileak eskertzeko eta baloratzeko premia aldarrikatu dute. Arabako Foru Aldundiari eskatu diote zaintzak negoziotzat ez hartzeko eta azpimarratu dutenez zaintzak publikoak izan behar dira. Maiatzaren 23an manifestazioa egin dute 11etan Plaza Berritik Aldundira. Maiatzaren 24an berriz 11etan elkarretaratzea antolatu dute Los Desamparados plazan. Gai zaldatuko dugu orain izan ere asteburuko euria zen ondorioz, Gipuzkoako eta Nafarroako zenbait herrik hondamendi eremu izendatzeko eskatu dute. Euritek kaltetutako urumearen ibilguaren bidesarea ordea ez da hondamendi eremu izendatuko. Gipuzkoako aldundiak baztertu egin du Urni eta Hernani eta Ereinotzuren eskaera. Gipuzkoako Foru Aldundiak baztertu egin du Urumeako ibilguaren bidesarea hondamendi eremu izendatzea.
Larun batean kalte handia jasan zituen inguruak ordu batzuetan izandako eurilasen ondorioz. Hiru ordutan 242 litro metro kuadroko neurtu ziren, hau da 2011ko uholdeetan 24 orduz erregistratutakoak baino 60 litro gehiago. Urumea Ibarreko errepidesarea normaltasunera itzultzeko jarduketa berrienak egin ondoren, Foru Gobernuak udal arduradunei jakinarazi die kalteak izan direla, baina kalteak ez direla hondamendi eremu baten eskerari erantzuteko bezen garrantzitsuak. Euriteen ondorioz ibaien urmaia igo egin zen eta lur jausiak izan ziren J34B0 errepidean, Hernani eta Goizueta lotzen dituen errepidean. Aldundiaren eskumena zen errepide hori istea, harik eta uraren mailak behera egin eta bidea berregokitzeko lanek bidea berriro ireki zuten arte. Hernaniko Fagoia gauzoko bizilagun batek kontatu digu asteburuan bizitakoa. Baina goiz hartan zan, baina zan dena loia eta barbolak eta bueno, dena, gero, atera zan, atzi hartan, ateratzea betiko tokin, eta mentxe ondo ginen, bildurrez, ze pasako zan, eske, ez ginen, negaizpai deitu nion goizuetat esan zian ez. Hemen ondo dago. Baina bera nola goizian atortzean, goizeko seitan, baina hemen zan aranoko aldi hortatikan, baldiakin botatze bazuen bezala menditikan. Baina ez kriston ugaldiak. Eta izan dena menditikan etorri alako. Etorri da manduiko alieketik eta arano gehien ezeatua. Gipuzkoako aldundiak hondamendi inguru izendatzea baztertu badu ere, Urnietako eta Hernaniko alkatek Ereinotzuko ordezkariarekin batera, eurilasek utzitako kalten kalkulua egiten jarraitza adostu dute. Baserrietako jabeekin oraindik egiteke baitute. Baserrietan kalteak daude, baita mendietan ere. Mendipista batzuk desagertu egin dira lurjausiaren ondorioz, eta kalteak oro har baloratu ondoren zer urrats eman behar diren erabakiko dute. Ertzantza oldartu egin zaie herritarrei Erandioko etxegabetze batean. Hainbat lagun elkartu dira etxegabetzea eragozteko, Bilboko Etxebizitza Sindikatuak eta Uribe Kostako GKS-ek deituta. Goizean goizetik izan da polizia atarian eta azkenean eraikinaren garajetik sartu da. Ara sartu dira protestan zebiltzanak ere, ertzantza oldartu egin zaie orduan. Ordu bata kaldera bota dute etxetik bizilagun. Azparneko gaztetxeko kide baten aurka epaia ekainaren 22an ezagutuko da. 2021ean Lapurdiko herrian etxe baten okupazioaren parte hartzea leporatzen diote gazteari. 8.000 euroko kalte ordainak eskatzen ditu jabearen abokatuak. Ekintza hori, okupazio ekintza hori kolektiboki eraman dugula eta azkenean erabaki dutela kide baten gainean dena ezartzea, beraz hori gogorki salatzen dugu, presioa kide bakar baten gainean ezarri dute eta nahizta ekintza kolektiboki eraman dugula. Okupazio horrek alere bazterrak mugiarazi zituen. Azpimarratuko nuke, alere, susten du hainitzukan ginuela errian ere, nahiz eta jende hainitz kontra izan, baina hori jendea huartu zen ere, bizi gure ekintza ematen zilegia zela, eta gure helburua zela simpleki azparne biziaraztea. Iruñeko udaleko hautagaiak aurkeztu dizkigu Jon Orzaiz kazetariak, alderdi zein udalerako hautagaien errepasoa egin digu, eta alkatetza posturako izan daitezkeen aukera desberdinak plazaratu dizkigu ikusi. Bueno, Iruñeko udalean egoera baditu antzekotasunak eta ezberdintasunak parlamentuarekin alderatuta. Alde batetik daukagu figura oso potente bat Asier Onena eta segurazki ez duena galduko eta are pixka bat irabaz dezakeena, hori da EH Bilduren asmoa, ez, botoetan gora egitea,
eta alba da lehen indarra izatea, horrek nolabait erraztu eginen liokelako alkate izatearena edo besteen babesa lortzea. Beste alde batetik daukagu eskuina ez bakarrik zatituta baizik eta hautagai berri batekin, eta hautagai nahiko ezezagun batekin, Cristina Ibarriola, orain arte parlamentari izan dena, baina benetan ez dena lehen lerruan egon, eta hortaz UPN-eri kostatuko zaio nolabait hori pertsona hori ezagutaraztea eta lehen lerruan jartzea. PP-ek aldiz oso hautagai ezaguna aukeratu du, eta horrek bueno, kalte eginen dio segurazki UPN-eri. Baina ez dakigu, don't legea misteriotsua da, orduan ez dakigu bananduta kalte eginen dien, badirudi baietz, hori gertatu hori da, ez? Hori izan hori da ondorio nagusia, baina beste batzutan ez da alakorik gertatzen, eta ez dakigu benetan eskuineko boto emaileek zer hobetsiko duten, pertsona ezagun bat, Adanero bezalako hautagai bat, Madrilen ibili dena, Nafarroako parlamentuan ere bai, eskarmentu luzea duena eta medioetan agertu dena ia egunero edo ia astero, edo betiko zerrendari botoa ematea. Orduan, bueno, pues hori airean egonen da. Eta PSN-ek hautagai berria aurkeztu du ere, Elma Saiz, ez du aztu behar, Elma Saizek ere baduela ibilbide bat, eta bueno, ba abertzaleen gandik ez dela oso hurbil egon inoiz, eta ez dirudi preste egonen denik bere botoak Joseba Sironi emateko, adibidez, ez kasua iritsiko balitz, baina segurazki hori ez da Iruñean erabakiko, gauza horiek historikoki gertatu den bezala Madrilen erabakitzen dira. Eta bueno, ba ez dakigu horrek nola baldintza dezaken horrek ere, ez? Pedro Sánchezek izan ditzaken beharren arabera, ba gauza karta batzuk edo besteak sar daitezkelako jokoan, ez? Eta ez dakigu alakoak negoziazio mai batean egon daitezken edo ez. Baina badirudi ba PSN-ren esku egon daitekela alkatetza eskuinaren eskutzi legealdi honetan egin duen bezala, edo gehiengo aurrerakoi bat lehenetsi, nahiz eta bueno, ba alkatetza Joseba Siron EH Bilduren esku utzi, ezta? Hori ere inkognita bat izanen da eta kostako da segurazki erantzuna topatzea, ze esan dudan bezala instituzio batzuk eta besteak solapatzen dira, agian tratu bat egon daiteke hor maiazpian instituzio batean gertatzen denak eragina izan dezan bestean, eta nik jarriko zaitut honetan eta zuk beste honetan. Orduan, nik uste kostako dela, pazientzia beharko dela, eta segurazki hauteskunde gauan bertan ez, eta biharamunean ere ez dugu jakinen zeintzuk diren alkateak edo zeintzuk diren presidenteak, eta izanen dugula negoziazio luze bat aurretik. Bestalde, hezkuntzako bigarren grebaren ondoren LABek, Steilasek, Comisiones Obrerasek, ELAk eta UGTek manifestaziora deitu zuten atzo Iruñean hezkuntza sailaren blokeoaren aurka eta datorren ikasturtean proposatutako hobekuntzak ezar daitezen eskatzeko. Hezkuntza arloko ikasturte honetako bigarren grebaren ondoren LABek, Steilasek, Comisiones Obrerasek, ELAk eta UGTek deituta manifestazioa izan zen Iruñean. Berriz ere irakasleak karrikara heldu ziren euren eskubideak aldarrikatu eta lan baldintzak hobetzeko asmoarekin. Manifestazioa Hezkuntza Departamendutik abiatu eta Parlamentu gibelean finitu zen. Hezkuntza publikoaren alde lelopean, sailaren blokeoaren aurka eta datorren ikasturtean proposatutako hobekuntzak ezar daitezen. Horien artean, ratioen jeitsiera, plantillen egonkortasuna, gainzama murriztea eta erosahalmena berreskuratzea. Hemen gaude berriz sindikatuan, mai sektorialeko gehiengo sindikala, aldarrikatzen, ja aspaldidanik ezaguna diren lau aldarrikapen hoiekin jarraitzeko, badirela ratioen jeitsiera, egonkortasuna, soldaten edo bueno, erosahalmenaren berreskurapena, eta
eta aran baldintzen bueno, lan gainkargaren jeistea, bai. Antza denez, egungo gobernuak ez dauka asmorik momentuz erreakzionatzeko eta ezer negoziatzeko, orduan espero duguna da igandetik aterako den ba, gobernu berri horrek izatea beste aldarte bat eta benetan negoziatzeko gai izatea. Denok espero dugun ikasturte hasiera alik eta normalena izateko. Espero dugu irailera arte badugu denbora eta zenbait neurri hartu alizatea ja ikasturte hasieratik behintzat ditugun aldarrikapen horien astapen bat martxan jarri alizateko. Eratuko den gobernu berriari dei eginez, irakasle nafarrak euren baldintzak hobetzeko borrokan. Tina Turner rock abeslaria hilda asteazken honetan bere etxean, Suitzan. 83 urte zituen eta gaixotasun luze baten ondorioz bere ahotsa betirako itzali da. 50 urte baino gehiago eman zituen eszenatokietan, 2013an erretiro hartu zuen arte, 73 urterekin. 50ko hamarkadaren erdialdean hasi zuen bere ibilbide musikala, Ike & Turner bikote arrakastatxoarekin. Bakarlari gisa ere, arrakasta handia lortu zuen 1984ko Private Dancer albumarekin. Eta Korterraza Gasteizko eta Arabako Aire Zabaleko film laburren jaialdia ospatuko da uztailaren 20-22. Korterrazak 3 proiektzio jardunaldi eta 6 kontzertu eskainiko ditu. Eta horrela iritsi gara albistegiaren bukaerara. Gaurkoan Janus Lesterren Maitasuna tabua bestiarekin agurtuko zaituztegu, gustatuko zaizuelakoan, besterik ez gure aldetik. Horiek izan dira arratsaldeak gurean gaur utzi dituena. Gogoratu guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11.eus atarian daukazuela eskuragarri. Gero arte. Zer esan sareaz kanpon agonean taba Batera esnatzean Noiz bihurtu da Maitasuna tabu Izeak eramaten dituen itzorietan Noiz bihurtu da Maitasuna tabu Izeak eramaten dituen itzorietan Noiz bihurtu da Kafe bat Muxu bat Benetako begira da Gure izara eta bularrak Azkar bizi nahi Izateko nahi da behar dudan oro Beldur banaiz Azkar egioan da dena galtzeko Noiz bihurtu da
gorputzean. Gubiok bagara ordularian areak.